Beaz, Felixan hauten marrazki hau izan dugu eskolan. Eta horrekin horren so egiten egongia, ikusteko ze agertzen ziren, eskik eta zankuk, muñak, prefosta. Eta gio hortaik landa, ikasetan nunkoa zen, marrazkitzeko manea bazien, isatu gia han marrazkitzen. Hor agertzen dira ama eskolainak, eta hor lehenik fondoa egin di. Roli gorail koloe hoi, eta gio marrazki horiekin eskik eta huñak agertzen dira. Eta gio beste talde batekin, handiagoekin, jauntxigia bustinaekin forma horien emaiten. Esku baten forma, alaz huin baten forma. Horiek nola puntiak modatu, zango eben siloae, aztalde harria, eskietan aurra hemen, ebenko guzik agerta azten, eta gio guztina begunin eta ibeginen piziain egiten pisatu dutugu. Kusteko zonbat guztin bazen muin eta esku bakotxetan.